Munduak orekarako joera du. Gizon eta emakume kopuru beretsua. Udak, neguak. Sorkuntza, ezereza. Arrazoiak eta emozioak. Jende arteko desorekak konpondu behar ditugu. Oreka bilatu pertsonen, herrien eta bizibaliabideen artean. Oreka berri bat, justuagoa eta hobea. Hemen eta orain zure botoa kasko balio du. Hemen eta orain denon herria. EH Bildu.